Euskal Presoen eskubideen alde lan egiten duten eragileekin batera. Askotariko eremu ideologiko eta profesionaleko pertsonak gara. Egiazko bakea, egiazko bizikidetzan lortzeko urratsak egin nahiak batzogea. Azken urtean bezala, Euskal Herritik lanean jarraitu behar dugu. Etxerako bidea, ideia, joan dauzkara. Irudia ondatu dugu. Ez dugu barnatu gara. Baina, geziek erakusi duten bideak jarraikiz, etxera bidea gertu ezua egia dutzen hasteko gara. Irudia bazter horrotara eta nahi dugu. Denon barnera ezaguna. Etxerako bidea oztopatzen duten esan esken dugu amaiera eratzen. Elkarrekin bidea egiten jarraitzeko, larun batean Bilboneko den mobilizazioan parte hartzen zuen egiten dizuen. Denon artean,